Nahikoa da propaganda eta promesa gehiagorik ez. Benetako konponbidea orain. Kalitatezko osasun arretaren alde murrizketarik eta pribatizaturik gabe. Mila esker manifestazio honetara parte hartu duzuen guztioi, eta baita 97 erakundei, auzo elkartei, pentsiodunen mugimenduari, sindikatuei, enpresa batzordei eta gainontzekoei ere gaur eta hemen egoteagaitik. Eskerrik asko, amore ez emateagaitik eta osasun publikoa, unibertsala eta kalitatezkoa izateko eskubidea aldarrikatzeagatik. Gaur, berriz ere protesta egiten dugu gure osasun publikoa arriskuan dagoelako. Izan ere, sinestarazi nahi digutenaren kontra, osasun publikoa ondatzen eta pribatizatzen jarraitzen baitute etengabe. Sindikatu, alderdi politiko eta hainbat erakunde sozialik sinatu nahi ez zuten Euskal Osasun Itunak gauzatu eta 8 hilabete geroago benetako irtenbiderik gabe jarraitzen dugu. Eusko Jaurlaritzak propaganda, diskurso triunfalistak eta promesa hutsak besterik ez dugu entzuten, baina Osakidetzak jasatzen dituen funtsezko arazoen muinei heldu gabe ari da. Eguna joan eta eguna etorri, bizi dugun errealitateari oso bestelakoa da ordea. Urtean 5 hilabetez murrizketak kontingentzia planez mozorrotuta, zerbitzu itxierak, ordutegi murrizketak, langile falta, pertsona medikurik gabeko zentroak edo prestakuntza bukatu ez duten egoila errekartutakoak. Lehen mailako arretak gainezka egin du, osasun mentala baztertuta dago eta itxoiten zerrendak jasanezinak dira. Astebete baina gehiago lehen mailako arretan eta urtebete baina gehiago zenbait espezialitatean. Larrialdi zerbitzuak ere ezinean dabiltza aspalditik. Hori guztia ez da gure burutazioa. Esaten duguna Eusko Jaurlaritzaren inkestetan eta Arartekoaren txostenetan ere islatzen da. Horrela, Arartekoak duela gutxi adierazi du, jasotzen dituen 10 kexatik bat osasun sailari dagokiola. Eta ohartarazi du Osakidetzan gehiegizko itxaropenetatik egiten diren kexak ugaritu egin direla. Gainera, Osakidetzako langileen lan baldintzak oso kaskarrak dira. Lan gainkarga, behin betikotasun handia eta parte hartzea eragozten duen kudeaketa autoritarioa oso ohikoak dira. Negozio pribatua elikatzeko esparru publikoa nahita ahultzen duen eredua salatu nahi dugu. Ez ahaztu negozio pribatuak zer esan nahi duen hitzez hitz. Lehen zuen zerbait kenduz, etekina ateratzea biztanleriaren lepotik. Eredu horretan, osasun pribatua errentagarria denarekin geratzen da, eta publikoa berriz, konplexua eta garestia denarekin. Aurten, aurrekontuetako 500 milioi baino gehiago sektore pribatua bideratuko dira, eta dagoeneko 3 pertsonetatik batek osasun aseguru pribatua badu Euskal Autonomia Erkidegoan. Gardentasun falta eramatekoa ere salatu nahi dugu. Iraungitako txertoak ezkutuan gorde eta kontrolak atxak. Osasun eta politika arloko eskandalu larri horrek erantzukizuna eskatzen ditu osasun sailburuaren dimisioa barne. Esaten digutena esan arren, egiatan, lan eskaintza publikoak ez dute benetako enplegua sortzen. Eta gainera, ez dute lanposturik zailenak betetzea lortzen. Sistemak gainezka egiten duenean, betiko konbide bera erabiltzen dute. Aparteko ordu gehiago, plantillak indartu beharrean. Bitartean, propaganda saltzen digute Osakidetzaren arazo larriak azpiegitura handi eta ekipo ultra sofistikatuekin konpontzen direla sinistaraziz. Baina horiek erabiltzeko behar diren profesionalik bermaturik gabe.
Hori guztia lotura ekonomiko eta personal estuak dituzten enpresa jakin batzuei mesede egiteko. Osasun publikoaren aldeko herritarren plataformen aldetik osakidetza publiko, universal eta kalitatezkoa eskatzen dugu berriz ere. Lehen mailako arreta erdigunean jartzeko osasunaren prebentzioan eta sustapenean oinarrituta. Aurrez aurreko konsultak nahi ditugu, hartatzen gaituzten langileak etengabe aldatu gabe eta gutxienez 15 minutu egotea paziente bakoitzarekin. Lan baldintza duinak dituen plantilla nahikoa dituen osakidetza eskatzen dugu, profesionalen eta herritarren benetako parte hartzea ezarriko duena eta gure hizkuntza eskubideak errespetatuko dituena. Osasuna eskubide negozia ezina da. Ezin dena egon zenbat duzu mente. Gogora dezagun oinarrizko eskubide hori etzaigula erregalatu. Baizik eta aurreko belaunaldietako borroka sozial gogor eta luzei esker lortu zela. Sailburu jauna, ez dugu propaganda gehiagorik behar, ez da lerroburu gehiagorik ere. Ekintzak behar ditugu, osakidetzak jasatzen dituen egiturazko arazoetarako egiazko irtenbideak behar ditugu. Ez dugu onartuko murrizketak normalizatzea, ez dugu privatizaziorik onartuko. Osasun publikoa guztiona delako, eta ez gaude prest hori lapurtzen usteko.